Eta Albertokin pasatuko gea, klaustro argazkiak egin eta nolako urratsak egin dituzten eta ea ze bilbide egin duten Irungo tokialaik. Bueno, egunon guztioi, nahiko de peribili naiz azkeneko egunetan, eta eskerrak Iñaki Artolari ustut joan dela. Zebapatean piztu du argi bat nire buruan. Eta mendik aterako naiz seguru, indar berrituan ez eta gutxiago falta jubilatzeko, ez? Azken finean, iritsi naiz ondorio batera. Ni neu ere proiektu bat naiz. Eta ez dago gaizki. Eta ari daukat zergatik nagoen ni hemen. Ze Iñakik biainek esan zidanen hona tortzeko esaten nuenik. Eta zer pintatzen du zu bezalako zorioko batek hainbeste aritu entzun ondoren hitz egiten azkenekoa gainera, jendea ja lokartzeko gogoan dagoenean. Ze hemen dipasatuako guztiak gure aholkulak izan dira, han bera ere, han egon zen gurean aholkulari gisa ikasketa kooperatiboaren kontuan garai batean, horren dela gutxi ana. Orduan, alde batetik hori, alegia, badugu zer egiterik haundia. Eta gero bestaldetik ere, pues argi adirazi du berak eta niri irikizait, ez? Nik nahi izan dut. Ni Euskararekin izan nuen lehenko harremana, 30 urterekin izan nuen. Nahi izaten jarraitu dut. Eta nahi izaten jarraituko du seguramente. Eta Olibarri sortu zenean, orain dela 17 urte, ni zuzendarian nintzen dagoeneko tokialaien, eta sartu ginen lehenengotarikoak izan ginela. Beraz, nahi izate hori, segurazki ez ginen konstiente, ni neu ez nintzen konstiente, baina gaur konstientea gina segurazki hobeto joango zegu hemendik aurrera. Gero bestaldetik hemen egon da beste auzi bat, ez, Lore eta Joseban artean, zientzietakoa, letratakoa. Guk eztabaida aspalditik daukagu garatua ikastetxean eta denok argi daukagu denogarria hizkuntza irakasle. Kontua da, ez dakigula nola izan hizkuntza irakasle eta bilakera eta bilatze prozesu horretan gabiltza, ez. Orduan, pixka bat gaurko asmoa edo gutxien eskatu zitea dena izan zen saiatzea irudikatzen edo erakusten nola iritsi gara guk kontu honetara, ez? Azeako batean pixkati estu ingurua zen den gurea, ze hor mapa hortan, Irun zegoen, ez zen oso ondo ikusten ze koloretakoa zen, baina desde luego Gipuzkoa bukatzen da Gantxurizketan, hizkuntza kontuetarako. Orduan, ez dakit nongoa izango den, ez? Importantea testu ingurua, baina gero hortik atean nahi dut. Alegia, efectivamente, testu ingurua, familia, baina irakasleok zerotara pagatzen digut, ez? Gero, 2011-2012an zer egin genuen, 2013an eta egaztuterotarako zer daukagun. Gurea 2016 urteko proiektua da, lau eraikuntzatan baratuta, eta lehen hezkuntzan hiru izatetik pasatzen gara DBH-en 5 izatera. Horrek suposatzen du DBH-en matifikatuta gaudela, halako EGB-ko ikastetxe desarroietan, eta 71 irakasle. Horietako 8 jardunaldirdian. Eta horrek ematen dio ikastetxeari ere ezaugarri berezi bat. Eta, Irungo girua, esan bezala, Gipuzkoa bukatzen da Gaintxurizketan, ez? Aspaldiko kezka zen gurea, neurketak eta balazio diagnostikoak hasi horretik ere, erabila zen gure kezka. Segurazki aurra izango zen gure kezka, baina ez genekien. Horren ja, argiago daukago, ez? Emaitza honak ateratzen genituen, hori ipatu den ikerketa biotako batean, gure neskak 100% ganditzen zuten. Dila pizkat bajoago. Baina gero, erdera nagusi, toki guztietan. Bueno, segurazki kezka hau izango da konpartitua Irun bezalako herri guztietan. Eta ia da, eragileak, herria, kuadrilla, herriko giroa, familia, eredua, eta gu. Askotan, joera hori daukagu,
eta nila, jubilatzeak nagoen ez, izan ziak olako kontuak, ez? Beste jarrua botatzen, liberatzen gara. Noia da. Hainbat girotan zaila da. Eta hainbat herritan zailago. Guk, zerbaitetarako gaude hemen ez, lehen aipatzen zuen nana. Pues igual atxurrarekin ibiliako inateke hainbat hor pasillutan. Eta egia da. Igual ibili ondoren jakingo genuke hobeto zertarako gauden hemen. Eta ez naiz ari kritikatzen inor. Segu gara garenon sistemaren ondorioa. Alegia, eta unibertsitatean norbaiti esan dio noizbait, edo itxegin dio benetan noizbait norbaitek norbaiti aurretaz, aurren beharraz, hizkuntzaz, gutxiri. Bueno, igual filologia egin dutenei, igual bai, baina gainontzeko guzti gutxi, ez? Orduan, horre kontu horretan 2011ko hobekuntza planan, olako izen pomposo, brankarena bezalakoa, ez? Nik proposamen egin zutenean, eta aldeak egin zuenean, ez dakizen bat aldiz irakurri behar esan nuen. Izango da nire ulermen maila eskasa dela, ez? Orduan horrela definituta zegoen, ez? Profesionalen eremuko euskararen erabilerako diagnostikoa egiteko, tresna eraginkor bat sortu, eta erabili hizkuntzarekin jokabide desegokiak antzemateko eta bideratzeko. Oso ondo. Eta helburu aurrera eramateko arduraduna normalkuntza arduradun teknikoa. Bien! Gutxienez batzorde badaukat, non ikasle asko daukagun eta irakasle ere, eta laguntza zengu nuke, ez? Baina, bueno, horrek, supostu zuen erronka bat, eta ni lehenengo irakurketa hasian ez nuen konpartitu eta ez nuen publikaekin, jokabide desegokia zeinenak, ikaslenak edo irakasleenak. Tresna sortzeko proposamena egin genuen, tresna sortu genuen, Iñaki Bienen laguntzaz, nahiko galdutak egunden, eta daltu bilketa antolatu genuen 3 eremutan. Hizkuntza erabiltzaile moduan, bakarkako lanean eta erabilaren eragile. Eta hortxe, sortu genituen langile guztiona, atezaina, bulegaria, jangelakoak, eskola kirolekoak, irakasleenak, holako tresnatxo bat. Karo, galdera plantatxe egin dituenean, hemen gaude galdera batzuk oso inkomodo. Zer egiten dugunean ikasleen gelargazkia galdetzen diogu lasetasunez. Galdetu ondokoari. Zuriz ez da jola zaizu nola egiten duen nik nire bikotearekin oian nagoenean. Orduan, galdetegia bera paritza izen zen neketxua. Baina, bueno, azkenean egin genuen, aurkeztu genuen, eta gure sorpresarako jendeak arrea honek egin zion, tresnari. Bueno, pues guazen hortan. Egiteak berak izan zuen lehenengo ondorioa. Guk antzen demanda genuen, daturik gabe, baina bagenekin erretzaileen txokoan batzuk, bueno, ez dago erretzaileen txoki hor, hainbat irakasle biltzen diren toki batean, pues noizbait entzuten zela erdera, susma baituen, eta hainbat kuaderiatan, zugarra murdi taldetxo bat, maiko zorrilla dilako, baina oso jatorrak eta bereekan artean bakari zudenean, bueno, egiten zela, baina ez genuen daturik hori baiestatzeko. Baina hau martxan jarri, eta txak, hasi ginen nabaritzen txipaldaketa bat. Posgarria. Bueno, tresnak hori bezalakoa daude eremu guztietan. Enbaitza oso onak atela ziren, atenzenarekin, bakarra daukagu, euskalduna oso jarrera honekoa, eta normalki ikasleak berain gana naturaltasunez jotzen dute euskaraz. Bulegariak, horietako bat da berria, kostatzen zaioa urten, berria zein 2011an, sartu da saltxan, eta bestea dudarik gabe mertxe da eragile nagusia gurean. Jangelako lagileekin eragiteko eremu gutxi zegoen, benetan gure jangela da estresantea, baina, bueno, hor ere, zuzenean egin eragin nuen nik. Asko betu beharreko eremua zen eskola kirolarena. Arduradunak, eskola kirola arduraduna berak iritsi egin zuen,
hilabete batzuk pasata berezitasuna adierazi zuen, eta berak utzi zuen lana. Ez genuen kanporatu, ziguko lakorik ez dugu egiten. Baina, berak utzi zuen lana, beste batekin gabiltza orain, eta nagusiki maiten izan, segurean maiten izan da kirola nagusia, maiten izan, eta emaitza hona. Eta irakasleen eremua zen, azken finean gure jardura nagusia, ez? Hor, 19 eremua aztertu genituen, eta nabarmen ikusten da grafikan 5 eremutan zegoela hobetu beharrekoa. Eta 5 horietan horietako 2 bildu genituen egoera sortu eta arabirak itzikatu, eta batetik 5 zegoen ebalatuta, eta lautik beraz atera ziren eremurietan hasi ginen egiten. Motibatu, euskara balioetzi, izan zen horietako bat, inputa, egoera sortu eta erabilak itzikatu, eta irakaskideengan. Alegia, nabaritu genuen, irakaskideen artean bazegoela hobetxerik. Gu geu eginda gure hausnaketa propioan. Eta hortik sortu zen proposamen bat. Presi ez denez, ni naiz beste garaikoa, aipatu zu disketera. Gurean, sartu da zen sistema eragilea, sistema eragilea, libanezatu ginenean, lehenengo sistema eragilea, atera disketa, sartu bestea, eta gero sartu gori disketa. Oso zarra gara batzu gira. Zu ez. Gurian bolantxe. Bueno, orduan, hor sortu zen proposamen bat, 6 foliotakoa, ez da inbesterako, eta hor bai hasi ginen pentsatzen zer egin genezaken irakasle bezala 4 eremurietan. Motivazioa, inputa, egoera sortu, eta hor, Iñaki daukan PowerPointak gero ikusiko duzuen, ez daude bakarrik tituluak, baina gero titulu bakoitzaren azpian daude hainbat proposamen zehatz. Gure ustez hori da importantena. Guztion artean paritu genituen proposamen zehatzak eta guztion artean aurrera eman genituenak. Pedagogia batzordean sozializatu genuen, ez ahaztu hortik zetorrela, alegia, hobekuntza planatik zetorrela kontua, eta mintegian aztertu eta neurriak hartu. Nagusiki, hemen titulu gisa, motibatu arlo horretan, aipatxe egin dituen, bizipen baikorrak, erakutzen badakizue, eta ez dakit ikusten den, desente, bizipenarekin lotutako kontuak, gogo bizitasunarekin lotutako kontuak, autoezagutza eta autokonfiantza eta segurtasuna. Gutxitan egiten dugun, gaur goizean kafe batzera joan garenean, nirekin joan batek eskatu euskaraz, zerbitzaria erdalduna zen, baina ulertu du. Nirekin zijoanak txalotu dut esan dugu, primeran oso ongi. Alegia, hori gutxiten egiten dugu, askoz, gehiago egiten dugu justo kontrakoa. Egiten ez baldin badu, nik uste dut hori importantea dela. Hizkuntza jarrerak eta euskararen gizarte egoera baloratu. Inputaren inguruan, irakasleon berbaldia eta beratzen da izan dadin alegindu, argi dago nik ikusita batzutekin ez genuen lortu, baina, bueno, saiakera bai egin dugu. Eta proiektuara ezin ez oraindik egin dugu betu ezaket. Orduan, iritsiko da garaia, ez? Beste ahotsak gelara daman, hori askotan egin izan dugu, eta zuzenean, eta beste ahotsak gelara eraman dokumentu edo grabazio bitartez. Egoerak sortu eta arabideak itxikatu hor, aipatu genituen 5, gelako dinamika interazioan komunikazioen oinarrituta, horretarako ja lan eginda genuen ikasketa kooperatiboa ana ekarri genuenean eskolara. Ohiko interazioetan ikasleak euskara ekartzen saiatu, egoera erakargarria sortu, eta hemen dago nire ustez kakoa. Ikasle irakasle elkarrekinean sustatu. Aukera sortu, ikasbide komunikatibok egin, metodologia kooperatiboa. Eta hor,
erabiltzaile aktiboak sortzeko jarri behar dugu erabiltzeko aukeran. Ez dago besterik. Ez bain baitugu ikasleak jartzen erabiltzeko aukeran nola egingo du. Eta hor, oso erabaki potente hartu genituen. Adibidez, gurean, segurazki DBH-ko ikastetxe asko, oso horretuta zegoen, laugarren mailako bikoizketak, ikasle gutxiago gela bakoitzean, gurean gaur egun ditugun kreditu guztiak, ematen dire, beko mailatan sustatzeko olako jarduerak. Claro, ni nire gelan, nire ikaslekin ondo, baina ni honekin. Gezi gaina mekae, mar! Baina tokatu zait bererekin lan egitea eta sortzea egoerak ikaslei itxegiteko aukera emateko, ez? Ikasleen kontzientzia landu eta hemen alikatu, eta gure artean, gure arteko harremana euskaraz izan, ikastetxeko eremu guztiak. Esan bezala, hauetako bakoitza edakoa gero, azpiatalak aurreko dokumentuan aipatu ditugunak, ez? 2012-2013 urtean. Bueno, ja egina genuen, urtebeteko esperientzian egina genuen hausnarketa, erabakiak hartuak genituen, hobekuntza proiektu hura mintegi guztietan aztertuta zegoen, eta martxan jarri. Eta 2011-2012 urtean, guztiok ala beharrez, urteko planean jarrita genituen horietako batzuk gero ebaluatzeko. Beraz, ja lehenengo hasia hor zegoen. Eta guztion kezka konpartitua zen. Segurazki, erakasle askori, hor proposten diren hainbat jarduera, zirutuko zitzaion txorakeri bat, bueno, ez zuen martxan jarri, baina guztiok ari ginen hortan. Eta, bukaeran berrio pasa genuen tresna, eta hobekuntza nabarmena ikusi genuen, gogoratzen bai bezala aurreko grafikoaz, hauek ziren, bost hauek ziren, hiruteritatik bera zeudenak. Beraz, urtebeterako, orain dit daude, lau terditik bera, baina, bueno, justo eragindako eremu horietan, hobekuntza gonzan. Jarri genuen, balatxeko adierazlea izan zen, hobetzea 100%, beldur, jatzen badi badugu gehiago, desde luego ez dugu lortuko. 100% baino gehiago ere, hobetu zen eragindako eremu guztietan. Bukatu dugu, ez da gutxiagorik ere, lorik esaten zura, hau ez da inoiz bukatzen, ez? Non izan zen hobekuntza nabarmena? Pues motibatu kontu hortan, euskara balioetxi kontu hortan. Gure ohitura asko, gure esaldi asko, gure ikasleekin komunikatzeko modu askotan aldaketa nabarmenak ikusten dira. Hurrengo urterako? Pues hurrengo urterako jarraituko dugu kontu hortan, planteatuko dugu, ze orain gaude guztio bezala, urteko plana egiten, egin dugu 10 orduko formakuntza, zelena aipatzen genuena. Gurean argi dago eta segurazki ikastetxe askotan deno garela hizkuntza erakasle. Baina inork ez digu erakutsi nola. Konplexua da. Orduan, eratu dugu 2 urtetarako formakuntza plana eta aurten egin dugu irailean, trinkoa, 10 orduko formakuntza klaustro osoarekin. EBT enpresak egin digu eta tituluan azpian, erabilaren ontzia bete, euskaren erabilen eragiten. Jarri dizkigu etxerako lanak, etorriko da berriro urtarrilan, ia nola bete ditugun lan horiek, ia lan horiek noraino eman duten etekina eta ekainan berriro. Guretzat, ni askotan alako kanasti izan dut, urteetan izan nahi zuzendari eta nomakuntza teknikaria. Baina ikaslei, familiei, irakaslei, ezin zaie eskatu, ez bat mazaia ematen. Eta kontu honetan, bueno, pues ni bota du lehen, igual
erabilera norena, ikasleena edo irakasleena. Baina eske zoritxarrez, gutako asko, gara liziziatuak ezaktetan edo ez dakizertan, eta batzuk maizu besterik ez. Baina unibertsitatean hortan ez baldin badigute egin ikastetxetan egin behar dugu. Eta hor bai, irakasleok bizi behar esan dugu formakuntza behar hori erronka moduan. Ez, ze putada berriro, gauza ratxaina zidokagu, beste bi orduko formakuntza. Hori dena den daiteke, saltzen da, eta nire uste saldu behar da, baldin eta argi daukagun, helburua umea dela, gure kasuan helburua gaztea dela. Eta ondoren etorriko da erabilera, emaitza honak, titulu kopurua eta gainontzeko kontu guztiak, ez? Hainbat kontu niretzat gako direnak. Lehen aipatu du bat, hausnarketak berak eta gaia gaineratzeak hobekuntza ekarri du zuzenean. Erabilera. Ikasleen errua jarri ordez, guk zeregin handia daukagula konturatu gara. Ze, beldurra genuen moduan, galdetegia pasatu behar genuenean, pues gero konturatu gara naturaltasun sartu dela, irakasleek oso ondo hartu dutela, bete dutela, lehenengoa bete zuen 85%, askoa. Bigarrena, testatzeko 91%. Eta ziren ikusi duzu bezala anonimoak, alegia bakarrik jartzen zuen, ze mintegitakoa zen, egin nahi genuen azterketa mintegika. Hombre, korputxe eskutxan daude bi, eta biak ezagutzen dugu biok, argi dago zeinena zen bakotxa, ez? Baina, besteetan, mintegi txikienak ditu 6-7 irakasle, beraz, egia zen. Metodologia aktiboa gora jo behar dugula. Eta etxegiten ikasteko modu bakarra etxegitea dela. Ez dago modurik. Irakasle bat, 24, 25, 26, bigeletan ditu 26, gelako, edo ikasleko gela batean, ordu betez txapa ematen, nola lortu nahi du ikasleak itxigitea. Erabilitzazu, olakoak egunen batean dituko diogu hauei, etortzeko erakustean egiten duten, ez? Olakoa behar dira. Ikasle aukera eman itxigiteko. Eta azkenekoa, gure eguneroko jardunean laguntzen alduko hortan? Edo gehiago jotzen dugu beste hortara. Alegia, gu, arituak eta adituak gara gizarteen, geografian, matematikan, algebran, inkluso hizkuntzan. Baina benetan laguntzen dugu ikasleak erabiltzeko aukeran jartzen. Ikasleei ematen digu aukera egiteko. Bueno, bi galdera markak jarri dut hor. Gu pozik gaude, nik uste aurre pausoak ematen ari garela, hasi berria den bide bada, igual agortuko da momenturen batean, beste nobaitik tokatuko zaio buelta emata berriro, baina, bueno, gutxienez, tresnarekin pozik gaude, tresnak izandako erantzunekin pozik gaude, eta emaitzekin ere, pozik gaude. Eskerrik asko guztia.